Potx eta lotx, bai esan. Kaixo lagunok! Ondo pasatzeko prest? Bai! Bueno, hau da, Potx eta lotx, bai esan, bideo podcasta, zuentzako EITB podcasten. Oso ondo. Eta zer egingo dugu bideo podcast honetan? Zer? Lanbide desberdinen inguruan hitz egingo dugu. Eta horretarako Euskal Herriko langile pila bat gonbidatuko ditugu gure etxera. Ondo iruditzen zaizu? Potx? Bai, iruditzen zait oso ondo. Gainera, lotx oso ondo esan duzu, lanbideen inguruko bitxikeriak, anedotak eta beste gauza batzuk, jakingo ditugu, podcast honi esker. Ze ondo. Eta oso ondo. Azkenean zerbitzu bat da, zerbitzu publiko bat. Claro. Hemen gaudelako. Venga, lotx, ja serio jarriko gara, serio. Nik aurkeztuko dut ez. Pistak emango ditugu lanbidea asmatzeko, bale? Asmatzeko. Ea asmatzen duzuen. Entzune, adi. Bueno, gaurkoan guztion bizitzan garrantzia handia duen lanbide baten inguruan hitz egingo dugu. Bai. Bai. Osasunean eragina handia izan dezake, baina ez da medikuntza. Ez. Ez. Kalkulua oso garrantzitsua da. Oso. Baina ez da matematika. Euinen luzeera ezinbestekoa da ongi entzun izateko, baina ez da fizika. Behiei jarriz gero ez neobea ematen dute, eta lehoiei jarriz gero lasaitu egiten dira. Bai, lotx. Eta leku guztietan dago lanbide honen emaitza. Eskolan, telebistan, etxean, mugikorrean, ambulategiko altabozetan, leku guztietan. Ze suertea. Bai, lagunok, asmatu duzue, gaurkoan izpide izango dugun lanbidea da, musikaria! Momentu bat. Trin! Opa! Trin! Bai, hartu. Nik hartuko du, lotx. Zuk hartu. Bai, Potx eta lotx, bai esan! Lotx, Inez da. Bai? Bai. Irekiko diogu. Ireki. Free! Aurrera! Ongi etorri! Inez! Kaixo. Bueno, ze ondo eta ze pozik, Mila esker. Bai, eskerrik asko zuen. Bai, Inez, egin dugu aurkezpen bat. Asmatzen dugu. Egin behar da irakurri, aurkezpena. Bale, oso ondo. Bale, bi lerro dira, Berri zedan. Inez Uzinaga arrasatearra da. Hori ondo. Hori horrela da. Bale. Trikitilari eta musikari bikaina da, irakaslea, abeslaria, badon operako sortzailetako bat, baina batez ere, hau irakurri dugulako, plazandrea, bai? Bai, izan leike. Irakaslea orain ez naiz. Izan naiz urte askotan, baina orain momentu hontan ez naiz irakaslea. Naiz musikaria egun osoz. Egun osoz. Eta bai, trikitilaria batzuk esango daue baiet, nik esango dut, igual ez gehiegi. Ze iruditza trikitilari izateak, badauzkala beste gauza batzu, trikitisa jotzen dut. Bai, eta ondo. Bueno, hori esaten sostien, txikitan. Ondo eta azkar. Eta gauzak ondo egiteak batzutan pixu handiak hartzen dau, badakizu? Bai? Bai, orduan batzutan saiatzen naz, jotzen erdipurdiz. Nik aldarrikatzen dut musika erdipurdiz egiteko eskubidea. Ze eske dana ondo egiteak nekatu iten dau. Bai, ez da. Beti hor mantentzea, ez da, Inez. Beti ondo, eta gerua eta hobeto, eta gerua eta azkarra, eta gerua eta pieza zaila hauak, eta gerua eta fandango luzio hauak, eta horra burtso bat enintzen nekatu. Eta nekatu. Baina, bueno, bai, jotzen dut. Bakizu ezer, jo dutela asko. Orduan zerbait egiten dozunean, asko. Esaten duzu, listo. Ez, bueno, nahi dut esan, ondo egitea baino, ondo jotzen dut, eske asko jodot. Claro. Iten dozunean kroketa asko, bazkenian gozuak urtote jatzuz. Egia da, Iten balin mozu kroketak urtean behin, erdipurriz bat. Ulertzen da, Bai, eta plazandria, plazandria baina ziruitza jadala
beste ofizio bat, gauza badala musikari izatea, eta zu izen alzara musikari zure etxean, egin aldozu zen karguz abestiak, edo abestiak sortu, edo, ez dakit, izaskunia abesti bat egin, edo dano dela. Eta izan alzara musikari izan gabe Plaza Andrea, badibidez izasku mezela. Claro. Hori horrela da, Eta niri gustatzen jat izatea musikari, baina izatea Plaza Andre, bai. Onintzen baita bezala. Onintza, mutxu bat onintzari, hemen dagoelako, eta batzuetan naiz ama ere, bai? Eta batzuetan ama, ez da hementxe daukagu, hori ere garrantzitsua da. Muxu bat. Bueno, Inez... Ze ondo, Inez, ze sarrera polita, esan dezagun. Interesgarria, Bai. Bai, egia da, bai. Galdera. Batzuk egin duzu galdera, nik egin duzu. Azizu, bai. Zergatik hasi zinen musikan? Kasualidadez, bizitzan gauza importanteak bezala. Bai, kasualitatez. Kasualidadez, niri gustatzen jaten asko jolaste horrela naukon horlako piano txikitxo bat, eta gustatzen jaten da bestea, jotzea, eta horrela. Eta gero, nire lagun handi batzuk, hasi zien trikitixa jotzen, eta ni joan nintzen panderoa ikastera, gero etxean topa nauen akordeo izar bat, eta, hasi nintzen hor salseatzen, eta hasi nintzen musikarekin jolasten beti da, ni gustatu izan jat. Musikarekin jolastea, baina, ez pentsau ere izan da nik hor nire ametsa astronauta izatea bezala edo horrela, Ez, baina beti gustatu izan musika egitea, eta gero momentu batean bizitzan erabaki nauen hori nahi nauela izatea nire lana. Eta Mirena Murizak esaten dauen bezala, Mirena Muriza da bertsolari bat, bebai Plaza Andrea, eta Mirena Murizak esaten dau, urtean 3 edo 4 aldiz, edo igual hilean, 3 edo 4 aldiz erabakitzen dauela bertsolari izatea. Osea, etengabe behin eta berriz erabakitzen dauen zerbait dala. Replanteatzen du bizitza egunero, ez da? Ezaguna egiten zaigu bai. Eta ni berakin oso ados nauze, ez da egun baten erabaki nauela musikari izatea. Behin erabaki nauen musikari izatea, eta handi denbora batera erabaki nauen musikari izaten jarraitzea. Eta handi denbora batera erabaki nauen musikari izatea, nire musikari izatea, izetia nire lanbidia, eta kasi 3 hilabetero berriz erabakitzen dut. Claro, oso polita. Oso polita, Inez. Oso polita. Eta lan trimestrea maitzen danean. Iba bezala, ez da, beza bezala. Eta zuk uste duzu, Inez, edo nork aukeratu dezakela egunero musikaria izatea? Hau da, edo zein izan lehike musikari jaio egiten da, edo egin zaitezke musikari? Nik uste dut edo zeinek egin alauela musika. Nik uste dut dano daukogula barruan aur bat musika egiten dauena. Osa nahi dut esan, danok ikasten dugu, dantza egiten, abesten, ia abesten ikasten dugu hitz egiten jakin aurretik. Gero gertatzen dena da, sartzen garela sistema batean, unertz guztia borobiltzen dozkuen eta horre guztiak, eta ja, hasten garen pentsatzen, abestu behar dauela bakarrik ondo abesten dauenak, eta ez erripurriz abesten dauenak, eta hauta bestea, baina nik uste dut daukogula olako ni musikazale musikari sortzaile bat barruan. Gero dauzkazu bi aukera bizitzan, zure zu horri jaten emon eta elikatu eta hori auspotu edo ez. Eta gero, hori nik uste dut, orain, danok aldogu musikari izatea gure lanbidea, rotundo esango dutzuet. Ez. Esan zauen behin Euskal Herriko musikari, ez dut esango zar. Edadeko bate, gizona. Zurisa. Asko ibilidana, esan zauen. Dau modu bat Euskal Herrian musikatik bizitzeko. Apunta. Titularra dator. Eta da musikari ez izatea. Txalo handi bat. Hori trampa da. Stop! Hone gure dago esan, musikari izatea lanbide da, baina musikariaren inguruan beste lanbide pila badauz, teknikaria, produkzioa egiten dauena, eszenatokia jartzen dauena, argia pizten dituena, mikrofonoa jartzen dituena, managerra, zerbezak jartzen dituena salgai kontzertuetan, eta arek esate hauen, errezagoa dala zure lanbidea izatea musikaren inguruko beste edozein lanbide musikari izatea, baino oso prekarioa da musikari izatea. Zue pailazu jakingo duzuen. Prekarioa da egin behar duzula lan asko, txalo apurtxo bat eukitzeko eta noixian behin xoes bat edo beste ikusteko. Pentsa, Pentsa, guk ere badakigu hori ondo, ez da? Bai, apurtxo bat, bai. Inez, eta esan duzu... Hau zer zan, lehenko galdera, ez da? Baina oso ondo goaz. Inez, beste galdera bat esan duzu hor, aipatu duzu
beste pertsona batzuk aipatu dituzu, ez? Eta managerra. Manager! Zer da managerra? Bueno, Nor da, o zer egiten du? Managerra da zure konfiantzazko pertsona. Bai, ba. Eta zer egiten du? Managerrak, gauza pila bat. Pila bat? Manager onak egiten ditu gauza asko. Eta txarrek, normalean? Bueno, gauza asko baita. Bebai, baina ondo ez. Bai, baina, bebai iruditze jat, managerrarena dela figura bat asko demonizatu dela, Osa, egia da, managerritzak badaukala horrelako konnotazio batzuk. Managerra da, zure lankidea, zure konfidentea, zure laguna, zure partez emailak erantzuten dituen, zezuk ez daukazu denborarik email guztioiek erantzuteko, zezaude abestiak egiten, edo zure partez agendan tarte bat topatzen duena zerbait egiteko, gauza asko, eske musikari izateak, badaukan musika egiteaz aparte, beste lan asko, eske lan asko egin behar da musika purtxo bat egiteko musikari izan da. Eta orduan, bestelako erabaki batzuk hartzeko, zure konplizea ondoko ordana, bada managerra. Batzutan ez dago beste pertsona hori, eta zu zara zure managerra. Claro. Ja. Bueno, argi geratu zai gauza bat. Guk managerra behar dugu. Euskal Herria. Nahi duenak idatzi, potxetalotx.eus. Hori da, apuntatu, Claro, berdala, eske bestela bukatzen duzu zuk zure buruaren managerra izaten. Eta horren nekatu egiten du. Asko, eta zure buruarekin bukatzen duzu ukitzen ez da bai da pila bat. Kanpo pertsona bat dauena zure konplizea dana, konfiatzen duzuna beregan, eta berak zugan, eta elkarrekin egiten duzuenak lan, laguntzen duzu erabakiak hartzen, modu hobe batean. Claro. Maten da hemen managerra saltzen da bilela, baina eske nire managerra da nire konfiantzazko pertsona zoragarria, orduen zer esango dutzuet. Ni askoz zoriontsuago bizi naiz manager honekin, lan egiten hasi naizenetik. Batxalo, Inesen managerrarentzako. Managerra. Izena komplikatua da. Bai, Inez, zuretako. Egin behar dugu gauza bat. Zer? Testa azkar bat. Bota. Ados. Azkar. Horregati da azkarra, bai? Zertu da. Bai. Venga, vale. Inez. Sekulakoa dira. Testa azkar. Inez, musikari ez bazina zer izango zinateke. Ja. Repostera. Inez, Juan Zaren azken kontzertua. Joan naizen azken kontzertua. Azkar. Jo, eske azken aldian gutxitara joan naiz. Potxetalotx? Potxetalotx. Kontzertua. Egiten dugu playbackean, baina zondo egiten dugu. Super. Musika ona. Ez gezurra da, barkatu, gezurra esan dutzuet. Izaroren 0 de enero ikusi nauen. Baina oso ondo geratu zara, ja? Baina, Izaro... eske gero goratu naz. Vale. Venga. Musika ona eta letra txarra, edo letra ona eta musika txarra? Letra ona eta musika txarra. Bravo! Gehien gustatzen zaizun kantua. Zurea. Ai. Ezaia hori, da? Mus. Ez dakit. Mus esan duzu? Bai, mus esan dut, mus esaten da holan paso. Bale, kantu hori ez nekien, zein zen. Bale, ados. Kontzertu arratsaldez edo gauez? Arratsaldez, mesedez, eta falostean goiz etxera. Oso ondo. Inez, jo duzun lekurik politena. Itziarko Eliza. Orain dela gutxi gainera. Izaro edo Olatz Salvador. Ai, eske bize maite ditut asko, ez. Ja, hori da, ama edo aita, ez da? Bale, ez. Ez dut nahi aukeratu behar izan Anari eta Kainakairen artean. Izaro eta Olatz Salvadorren artean. Biak nahi ditut. Biak maite ditut eta biak behar ditut. Ze polita! Hemendik agur bat Izaro eta Olatzeri. Hori da. Venga, eta azkena? Maritxu edo Bartolo? Maritxu, mesedez. Oso ondo! Txalo bat! Inez, entzun duzu, Venga, norrato. A ver. Igual izaskun. Potxetalotx, bai esan. Bai, asmatu duzu! Izaskun da. Irekiko dugu batea? Bai, noski. Trin!
Aurrera! Kaixo, Inez! Kaixo, Izaskun! Gaur superpasi zenide superfan, Inez Osinagana. Oso pelota, Inez. Tani zuria. Eskerrik asko, Inez. Egin behar dugu igual fiturin bat egon baten Izaskun eta Inez Osinaga. Superondo iruditzen Izaskun kantua Inez Osinagarekin. Ojo! Hori hon Izaskun. Hor energia larregi dago. Garen isla da, erakusten duzuna, bakarrik altzara. Bueno, nik hemen etorkizun bat ikusten dut. Ya está. Aitzuen, Inez, begira, nik astero ekartzen ditut Euskal Herriko aur guztien galderak. Eta nola ez basuri ekarri dizut, bat. Vale. Gaurko galdera... Aur baten galdera. Aur batena. Bueno, baina aur asko ari gara ikusten saio honetan. Egia da. Gaur ekarri dut Kloeren galdera. Kloeren galdera. Oñatitik. Oñati. Ea, entzun daigun. Kaixo, nik Kloe naiz. Nire galderia ze musika mota gustatzen zaizu, niria mugimendu asko daukan musika mota. Agur! Ai ama Inez, ze musika mota! Ai ama! Ba, musika tipo asko gustetan jat, badaki dela erantzun bat, olan, baina adibidez, gustatzen jat asko musika elektronikoa. Elektronikoa. Bebai gustatzen jat, holan barruan heldu eta inka egiten duztien abestixak. Hori bebai gustatzen jat. Nire ere gustatzen zait. Beste batzutan perreatzeko abestiak, beste batzutan abesti lasaiak. Batzuetan, ez dakit, gustatzen jat asko, azkeneko etxera heldu jaten diskoa eta asko gustatu jatena, da Liberen azkeneko diskoa. Liberena, klaro. Oso guai. Bai. Izaroren azkena bebai asko gustatu jat. Gure bai gulezer kontzertura goaz. Bai, nik uste dut dala Euskalunok behar genuen Rosalia purtso bat, Ez dut esaten bera da nik Rosalia, esaten dut guk behar genuela Rosalia. Rosalia Euskaldun bat eta da Itxaro. Bai. Esan du. Badibidez asko gustatzen jato Laia Inciarte, asko gustatzen jato Lat Salvador, asko gustatzen jat Muare, asko gustatzen jat Maria Arnal, asko gustatzen jat, bueno, badauzolan, eta gero segun, hori da bazkaltzeko bezala, ze gustatzen jat bazkaltzeko batzuetan gura udo lentejak eta batzuetan makarra. Egia da. Ba, musikakin bebai. Niri ere gertatzen zait, zuri. Niri gertatzen zait, Ba, batzutan gauza bat, bai, tani batzutan nahi dut, eta beste batzutan nahi dut, autoan entzuteko zer. Oso galdera originala pot. Ba, autoan entzuten ditut podcastak. Bai! Ba, gure entzungo duzu orduan. Igual, Kotxean. Edo lagunen audio luzeak, baita ere. Begira, posten bialtzen ditu superradio luzeak. Nideko lagun bat oñatiarra bebai bialtzen dituela luzeak. Bueno, ez hain luzeak, baina asko. Orduan batzutan eukitzen ditutor akumulatuta eta autoan entzuten ditu. Bai, egin behar dena da inbertsio bat, ez da? Denbora inbertsio bat hori da. Eta hor, hasi, bai. Ia autoa dela aukera oso ona. Bai, bidaia, bai. Bai, a ber, esan dezagun, autobusa erabiltza garrantzitsua da. Baina, ezin bada eta autoa erabili behar. Bueno, autobusean ere entzun da duzu musika. Podcastak egia da. Baina autobusetan posible balin bada, audioak ez bidali. Jende asko dagoelako. Edo entzun aurikularretatik. Hori da. Timbrea. Timbrea. A ber. Tripiti. Timbrea. Nik hartuko dut. Hartu. Potxe eta dotx, bai esan. Bai esan. Oh, bai. Bai, momentutxo bat. Xabi zan da. Esan dizut. Izaskune batek isen. Bai, beti botatzen hau. Bale, orain txen. Bai. Agur. Aurrera! Xabi zan! Kaixo Inez! Kaixo, Xabi. Ondo? Bueno, prest, da besteko. Bai. Eta ukelelea karri duzu. Bai, bueno, esan dut zuet, ni musikaria nazela, ez da? Prestatuta etorri da. Eta karrietu kalelea, zuekin kantetako. Bueno, gaur abesteko dugun kanta da zemakitxo maitea. Baita, ukelelea nondi da, etorri Inez? Ez daukot idea, ipez. Neri lagun bateko paretu zoztan bat. Bai? Bai, eta ez ebez, neri egun batean ukelele bate bizitza salbatu zoztan. Bai? Kontatuko dut zuet egun baten. Hori kontatu egin behar da, Bai, eta ukelelea egisa esan guztetan jata asko ze txikia da. Txikia da. Ez dau diru asko balixo, erosi gure balima dozu bat.
erreza da jotzeko. A ber, ondo jotzea zaila da, baina jotzea oso erreza da. YouTube tutoriales beteta dau. Kuadrilla faritara eraman daiteke, Inez? Bueno, bai, eraman daiteke, ziur baiet. Bai. Eraman daiteke? Guk eramango dugu. Guk eramango dugu, girotzeko apurtxo bat. Apurtxo bat, bai. Oso ondo. Eta zuk enterra joko zu. Nik gitarra joko Vale, dut. zuk zer, zuk monak Ondo iruditzen zaizu. Bai, ondo iruditzen Nik zait. mikrofonoa joko dut. Vale. Oso no. Hasiko gara, poema baten samur. Poema baten Samur. Lagunok, tonu hartzea oso Garrantzitsua garrantzitsua da. da. Ez da Inezek Inez. badaki. Bai, komeni da. Komeni da. Bestela ze gertatzen da? Bueno, bestela bakoitzatu no batean abesten dau, eta, a ber, ez da hain dramatikoa, ez da zer gertatzen mundua jarraitzen dau biraka. Tonuan ez balin bada abesten, ez da euria hasten, hori gezurra da. Gezurra da. Vale, euria egiten dauenean ez da, ez dugulako ondo abestu. Claro. Eta ez badugu ondo abesten ere, ez da ezer gertatzen. Baina komeni danok abesti berdina abestea. Hori egia da. Momentu berean. Eta alkarrekin hasten balin bagara, eta alkarrekin bukatu. Eta tono antzerakoan kantatu, basko zobeto. Askoz politagoa mundua, ez da? Jendeak gehiago entzugo gaitu. Hombre. Vale. Venga, ba, abizan. Hemos zuzerrera, putx. Hasiko gara? Bai, Venga, ez dugu ensaiatuko? Ensaiatuko dugu. Bai, ez da? Vale, estribilloa ensaiatuko dugu. Estribilloa. Vale. Inez, zuk ukelelea jo dezakezu? Bai. Venga, berre, Estribilloa, ez da? ensaiatuko dugu, Entzun danok. Zenbakitxo. Zenbakitxo maitea, zenbaki lazana, ezinezkoa alda gure harremana. Zenbakitxo maitea, zenbaki kutxuna, nik azalduko dizut, zuk ezin duzuna. Ondo. Ze polita, emozionatu egiten da. Ez que entxega perfecto urten da. Entzaigo oso perfecto urten da. Beraz, aurreko estrofatik hasiko gara, bai? Bai. Poema. Venga, guazen. Ba. Poema batek samur laztantzen dut hitza, kuadro batean jaso lehen argi printza, dantza baten ospatu dezaket bizitza, ta zu niri barrezka zergatik zabiltza. Zenbakitxo maitea, zenbaki laztana, ezinezkoa ala gure harremana. Zenbakitxo maitea, zenbaki kutxuna, nik azalduko dizut, zuk ezin duzuna. Oso polita! Hau da mugimendua. Bueno, zoragarria izan da. Zoragarri urten da. Xabitzaun mila esker etortzagatik. Eta ez balin basan ondo urten ere berdin da. Berdin da, beti da Beti ondo. aurrera. Beti da ondo. Inez, amaitu dugu mila esker etortzagatik. Bai, ze azkar ez da, Inez? Bai, eskerrik asko, posten nahi zuen etxia esagutziaz, eta hori dana, esango dut zieta arrasateko lagunei, oinaten nun dagoen potxetaletxen etxia. Bai. Bueno, eta lagunok zuei ere bai, eskerrik asko berriro ere hemen egotagatik gurekin, ez da? Bai, gogoratu, EITB podcasten gaudela. EITB podcasten gauz, eta urrengo astean baita ere. Astean baita ere. Hori da. Jarraitu gure sare sozialetan, abildua, Pots eta lotx. Listo, puntu eus, hori da webgunea, hori da beste gauza bat. Bueno, potx eta lotx. Agur, urrengo arte, musu bat! Mua! Potx eta lotx, bai esan.